oso nabaria izan arren, Markek Leire gertutik hartu eta aritzetik aldendu zuen, jabetza adieraziz. Horrela, genero indarkeria eskalerako lehenengo maila igo zuen. Leire lagunekin atetzeko asmoa du, baina ikustean Mark ez dagoela ados planak aldatzen ditu, haserretu ez dadin. Konturatu gabe, bigarren maila igo du, bere lagunetatik baztertzean. Mark Leireren mugikorrari begira dago. Leirek mugikorra aldentzen du, baina Marken begirada ikustean, bultzatzen dio. Berriz ere, hirugarren maila igo du, Marki bere pribatutasunaz jabetzen utziz. Horrela, ez zen atzerako. Zergatik? Ez dudalako nahi, eta puntu. Pizkanaka, Leirek bere estiloa aldatuz joan zen, Mark gustura egoteko. Kaixo! Kaixo! Denak begira dauzkazu, zelako lotxa. Horrela, Leirek bere izaera Marken gustutara moldatuz joan zen. Denbora luzea daramago elkarrekin, eta ez gara mozetatik pasatu. Zerbait egiteko ordua da. Ez nago prest oraindik. Nola ezetz? Ez nauzu maite, ala zer?